Bueno, eta esan dezu apaiza ere izan zinala. Bai. Noiz izan zinala apaiza eta noiz utzi zen duen apaiz izatia? Ia, 75ean egin nintzen ia apaiz. Beraz, baditu, 56 urte. 56 urte. Hon izan lehenengo destinoa Gizaburuaga, Aupa Gizaburuaga. Bigarren urtean Amoroto ere bai. Gizaburua eta Amoroto, Aupa Amoroto. Eta Lekeitiotik hurbil, bertan Lekeitio inguruan. 3 urte eta erdi, apaiz. Orduan, oso aro mugituak eta gazteak ere baginen, da apaiz errebeldeak esaten ziguten, da pixka baginen. Baina nik bizitzako arorik edarrentariko bat aukeratu behar banu, apaiz garaiko urtea hiek bai. Bai, Bai. Oso emankorrak eta oso mugituak eta oso eraginak izan ziren. Naiz eta gero, kartzelan bukatu. Nola izan zen hori, zeatik bukatu zen duen kartzelan? Begira, orantxeari jukematen herrietan, zinemetan, Bilbon 10 egunean egunduk, apaiz kartzela izeneko dokumental bat. Orduan, apaiz kartzela hori egon zuen Zamoran. Guginen, Zamorako apaiz errebeldea. Kartzela bat bereziki, apaizentzat, elizgizonentzat asmatua. Zamoran. Orain espreso hori iztago, baina kartzela handago. Orduan, han egon ginduan, 50 bate, 60 bate apaiz pasatu ginduan handik. Bizkaitar, Gipuzkoar, Katalanak, Galegoak, Asturiano bat ere bai, Madrildarrak. Eta horren, historia eta Zamora horren testigantza edo dokumental bat, apaiz kartzela izenekoa. Eta gu egon ginen tokietan, nire bertsuak eta abar, Euskal Herritik aparte, 1000 legua bitarte hor, historia kontatzen da, eta sortu ziren tokian, 50 urtera, bertan kantatu nitian. Kartzela hortan, tunel bat egin genian, naiz eta azken egunean ies egiteri lortu ez, baina tunela osorik amaitu zuen. Kontatu pixkat horko historia. Hor jende gutxi biltzen gara, batzuk biltzen dira, baina historiak horkoak gorrak izango dituk eta bereziak, ez da? Hau ze, nateko ere utzi berko jo zerbait, ez? Oso ondo, nahiko, bai, horrekin moldatuko gea. Guain nagazu, ogila hartu, eta lauki txikitan nin. Emango izut zerradun labana, nik uste tobeto ibiliko zeralata. Nola entzen duten zulo hori, adibidez? Ze herramienta, nola konpontzen zinaten? Herramienta gutxi, ia bat erez. Zamarrak, zazalak, eta harrapatzen bagenuen alambre puntaren bat edo koilare zarren bat edo hola, arekin. Arekin moldatzen zinaten. Baina urtebete eta erdiko ia kontua zan. Espaitzen egun osoan hori tarteka gertatu behar zen, funtzionario lasai zamar bat, kontrolatzeko moduko gure aldetik, eta egun askotan ezin zan ezerregin. Zeren gainean bazeuden, eta bueno, urte hori kontu luzea izateke hori. Baina egin genuen 16-17 metroko zulua tunela azpitik. Beneta, baina paren zekartzen duten ari zuloin, eta gauze, goi azpin zeon zulua, o nundikan zan zulua? Orduan, honen antzeko plataformatxo bat, arketa bat bezalakoa egitea, hori izanuan lanik zailenetarikoa zeren. Egin behar ziren, alako lautzak, losatxuak jaso, da plataformatxo baten edo kaja baten sartu, kaja hori gauzak letxuak edo ekartzekoa, eta han, zementua nola lortu genuen, beste abentura bat, orduan, zementu hori guk ez genuen, da zementua behar genuen, nola, orduan, guk ez genuen harremanik beste preso komuni. Han zeuden 500 edo 700 preso sozialak, gu aparte, gu gaiekin ez genuen harremanik. Baina, etortzen zen, brigadaren bat, obraren bat egitea bazan, da gu, isolatzen gintuzten bazter batean, da haiek egiten zuten konponketa. Orduan guk, egin genien, nola, egin dezakegu hau. Egin behar dugu aberia bat. Naita aberiain. Naita, aberia bat, tor daitezen, da, egun bat baino gehiago kostako zitzaiena konpontzen. Materiala bertan usteko. Han usteko. Orduan, disimuluan, ziarro paketetxo bat edo han utzi, eta haiek ere ulertzen zuten. Mezua, haiek han usten zuten ez egin. Orduan guk, pixkat, apurtu, ostu, zemento pixkat, da asko erez, orduan bezala igarriko baitzuten, da orduan hola, joan ginen,
Bueno, ondenako gauzak luzea ditu. Bai. Tunelaren gauzari zailena baldaki zer zen, bai zulua egitea eta hori eta lurra eta arnasa, oxigenoa. Hor barruan sartzen zinen Zulua, zulua. sartzen ginen, zubea bezala. Orduan, barruan sartzea, behin pare bat metrotik arago, berotasun ikaragarria eta zegoan oxigenoarik. Orduan, atea inbertzen, azkarra inbertzen txandak. Espaitzen, da gero beroa. Orduan, egin behar izan genuen, zenbat eta barrurago, zulua, hasi ginen, izugarrizko buruko minak sentitzen. Ez genekin zergatik, hemen zer gertatzen da. Ezin dugu, orain pare bat metro bakarrik, 3 metro eta orain nun dagoen da. Orduan, pentsatu genuen, hemen oxigenoa falta da. Orduan, zer egin behar da, handiagoa egin, altura eman, zabalera ez, bestela eroriko baitzen, ez genek, eta orduan, beste lan handi bat, da orduan, altuera eman, da zulua handitutakoan, baina ez genuen hainbesteko buruko minik sentitzen. Da aurrera, 17 metrora, kartzelaren horma nagusia pasatu, eta gero, kartzela guztie bueltan daukaten errezintua edo esparrua, ura ere azpiti pasatu, eta kontakizuna bukatzeko, gero ez genekien, nun geunden, baina ez genekien ze alturatan zegoen goia. Orduan, kontu zebili behar zen bezala, sokabaia egiten bazen, orduan, argia ikustea. Koronelan, logelan, aterko zinaten agian. Bai, alambretsu batekin, sartu, alako batean, horraz begia bezalako hori niri tokatu zitzaidan, momentu apoteosiko gura, irina bezalako hautz fin bat begiratu eta argi begi bat. Hemen zego. Kampoan gaude. Bueno, kampoan egintzen ginen, azkeneko hilabetean, atzera bueltan gu. Eta? Kampo aldetik ari ginen lanean. Eta, martxa, kartzelatik atzera eta atzera bueltan. Berrio buelta. Behin lortuta. Baina kampoan, azpitik, lurpean, preparatzen irteera. Bueno, eta tune hori nola bukatu zen historia horrena? Gaizki. Ideia txarrak hartu, Gaizki bukatu zen, baina bitartean ilusio horrekin egindako urte eta erdia, edarra izan zen, baina gaizki bukatu zen. Ez zinaten aspertu hor behintzat, Bueno, aspertu bai, baina, burua... Harritasunak ero bai, baina bukatu zen, bukatu eta gero, ez dakigu geuk ere garbi. Detektatu zuten zerbait, harrapatu zuten. Zuek bertan sinatela? Bai. Eta zuzendariak, kartzelakoak, hasi zirenean gero ikusten, nora eta, zulua, hemen, aurrera, eta kartzelero bat sartu zen, da, yo, aquí no me atrevo. Atera, zen, pues alguien tiene que entrar, zuzendariak, eta, aurrera, ez zen bukatzen. Orduan, joan behar izan zuten, kartzelaren azatik bueltan, jarri zuten makina martxan, joan zen makinara, eta zulua egin da. Ikutu eta zulua agertu zen. Da zuzendariak esan omen zuen kartzelero bat entzun da. Pero entonces, ¿cómo están estos dentro? Si lo tenían hecho. Bitarte horretan txe, bukatu eta 15 eguna izendatua zegoen, dena eginda, zegoen dena, bitarte horretan txe, harrapatu zuten. Destino krudela, baina ala izan zen. Nola izatea bizitza. Bueno. Baina hor gehatuko, historiako, ez da? Hor dago. Bueno, eta tunelaren historia zehatza jakin nahi baduk, beste liburu bat irakurri beharko duk. Neska bat leku imposiblean izeneko novela bat iazenian, tunelaren histori guztiakin. Guztia kontatzen duen. Ona.